Aurkezpen labur hontan Euskaltzaindiaren baitan sortutako euskararen gogoetagunearen nondik norako batzuk azalduko ditut, ezta? Euskararen biziberritze prozesu garaikidea kokatzen badugu, esan beharrik ez dago, indar mobilizazio handia egin duela hamarkada luzetan, eta baita ere, gauza jakina da, nolabait esan da 21. mendeak galdegai berriak ekarri dizkiola oro har euskararen bideari. Euskararen inguruko iritzi argitaratuak divergentzia handi samarra erakusten du, egoerari buruzko balorazio eta planteamenduetan, eta bestetik, nolabait ikuspuntu soziolinguistatiko desberdinek ere, ertz desberdinak nabarmentzen dituzte hontan. Eta, ugaritasun horren erdian, elementu garrantzitsu baten falta somatzen da, ez da? Nolabait esan da, euskararen norabidearen bizio edo etorkizun ikuspegia, eta etorkizun ikuspegi horretara norabidetutako arnas luzeko estrategien marrazkia egitea da, ez? Daukagun behar, esan dezagun, nagusietako bat. Eta hori, nolabait egin beharko litzateke, esan dezagun, sensibilitate politikoen azpitik, lurralde ikuspegien eta interes partikular askoren gainetik, nolabait euskararen etorkizun ikuspegia lantzeko lanari ekinez, ezta? Nolabait esan da dagokigu arrago baten biltzen saiatzea, euskararen inguruko diagnostikorik zorrotzenak eta finenak eta etorkizunari buruzko pentsabiderik onenak, ezta? Eta hori egitea nolabait ikuspuntu desberdinak elkarrizketan jartzeko moduko sinesgarritasunez, lurralde eta angelu desberdinak elkartuz, eta bizioa sortzeak eskatzen dituen ariketa eta oreka konplexuak eginez, ezta? Iruditzen zaigu Euskaltzaindia izan litekeela, zeregin horretarako altzo bat edo altzo egoki bat, euskararen komunitateak dituen indar, sensibilitate, mesfidantza eta aitorpen sare konplexuan, erakunde horrek edo honek nolabait aitorpen zeharkatzaile bat izan dezakelako aspektu batzuetan, ezta? Bere mugekin, ezta? Esan gaba edoa, prozesu hau bultzatuko duen sareak daukan aitorpena daukala, ez da nolabait eragile politiko, instituzional eta gainerakoei dagokiela nolabait erabakiak hartzea, eta honek izan nahiko lukela zerbitzu bat, norabide batzuk ikusten laguntzeko eta arnas luzeko estrategia posible batzuk ekoizteko, ez da. Ildo horretatik zeintzuk izango lirateke lanaren ezaugarriak, batetik hori irekitze eta biltze ariketa bat izan behar du, angelu askoren ganako irekitze eta biltze ariketa bat, lurralde desberdinetako begiratuetara, sensibilitate desberdinetako begiratu politiko-kultural eta soziolinguistikoetara begira, eta horretarako, nolabait sinesgarritasuna izango duten pertsona eta sare batzuetan oinarritu beharko dugu, ezta? Beste ezaugarri bada bokazio praktikoz egindako ariketa bat izango da, ez dugu espezialistentzat testu horritsuak sortzea nahi, baizik eta lanerako materiala sortu nahi dugu, hau da, laburpen exekutiboak ekoiztu nahi ditugu, nolabait, eragile politiko eta eragile sozial eta instituzionalei begira, ez da? Urtez urte epekatutako egitasmo bat izango da, 4 urteko ziklo baten egingo dena, eta helburu nagusia, ez da? Euskararen biziberritzearen etorkizun ikuspegia eta hari lotutako arnas luzeko estrategia nagusiak marraztea, horixe da, nolabait helburu ardatza, ez da? Etorkizun ikuspegi edo bizioa ekoiztea izango da guztiaren erdigunea,
Zentzu honetan, ez da, etorkizun ikuspegia deitzen diogun hori, bizion esaten zaion hori, ez da soilik etorkizunari buruzko gogoetak egitea, etorkizuna marraztea, etorkizunari buruzko aurrikuspen batzuk egitea, hori baino gehiago da, ez da. Zan ezagun, multzo bat, giza multzo bat, kohesionatu, motibatu, eta norabidetzen duen etorkizuneko marrazki bat ekoiztea dela, ez da, zentzurtan, estrategien ama, estrategiak bizioaren alaba izaten dira, ez da. Bizioa ekoiztea ariketa konplexua da, gutxienez hiru ildo lantzea, ez da batetik iraganeko elementuen dominioa eskatzen du, iragana eta ibilbidea sakonki ezagutzea, bestetik egungo abagunea edo diagnostiko zorrotza izatea, ikuspuntu panoramiko eta liberal sintetikoa izatea, gertatzen ari denaz. Eta hirugarrenik norabide traktoreak ekoiztea, ez da, aldi berean bizigarriak, motibagarriak eta sinesgarriak eta bideragarriak izango diren norabide traktoreak ekoiztea, eta horrek mota askotako ariketa konplexuak egitea eskatzen du errealismoaren eta ametsaren artean, eta prospektibaren eta perspektibaren artean, beste hainbat ezaugarri behar ditu, kalitatezko bizio batek. 4 urteko egitasmo honen atalak, beraz izango dira, batetik abagunearen azterketa, diagnostikoaren sintesi bat egitea, diagnostikoak badira, baina diagnostiko sintetiko bat behar dugu, lanerako eta biderako. Bigarrenik, lehen esan duguna, etorkizun ikuspegiaren egitura, etorkizun ikuspegiaren marrazki nagusia egitea, eta horren baitan, batetik, datozen 10 aldirako indarbide nagusiak, jauzi nagusiak irudikatzea, eta baita ere estrategia adarretako pausoak, datozen aroko pausoak marraztea, irudikatzea. Bestetik, beste atal bat izango da, biziberritze prozesuaren eragileen mapa egitea, eta funtzio banaketak apur bat gehiago doitzea, ez da, Euskararen biziberritzearen eragile dira erakunde publikoak, erakunde eta indar politikoak, gizarte erakundeak, Euskararen gizarte erakundeen gama zabala, ezagutza erakundeek ere badituzte funtzioak, eta hor badugu zer ordenatua eta zer pentsatua funtzio banaketa horretan, ez da. Hurrengo atala izango litzateke etorkizun ikuspegi orokorra eta lurralde berezitasunak, oso garbi dugu hasieratik nolabait aldi berean pentsatu behar dugu Euskararen biziberritzea lurralde berezitasunetik eta lurralde taupadatik eta Euskararen komunitatearen osotasunetik, ez hor dialektika bat egon behar duela osotasunaren eta lurralde dinamiken artean. Eta azkenik Euskararen biziberritzearen arrazoi bideak, Euskararen biziberritzearen kontakizuna, mezuak eta diskursoak, oso ulergarria den bezala, guzti honek ere, nolabait, arrazoi bidearen eta kontakizunaren berritze bat behar du lurraldeen, sensibilitateen eta belaunaldiaren arabera ere adartua eta doitua, ez da? Orduan, 4 urtetan egitasmo honi heldu diogu, lanerako metodoa izango da, batetik badago, guzti honen gidaritza, koordinazio zentral bat, ponentziak aktibatuko ditugu, erdiguneko bizioaren ponentzia, diagnostikoaren ponentzia, eta gero adarka joango gara, ez da? Jauzi bakoitzaren, mapagintzaren, diskursoaren, hau da, hainbat ponentzia jadanik aktibatuta ditugu, eta ponentzia horiek lurralde eta sensibilitate desberdineko eragilez osatutako kontraste taldeek balidatuko dituzte, eta poliki joango gara guzti horien laburpen exekutiboak nolabait gizarteari eta eragilei eskaintzen. Hauxe da, nolabait izan da, esku artean hartu dugun lana, eta urteek esango dute noraino iristen garen honekin.